zen guretzako e, bat egin behar da, urgentzia asko erabakiak hartu behar dira eta horri e, e, edori bultzatzeko edo hortan eragiteko mugimendu ekologista e, oso sendo bat eta bulkada sozial oso sendo bat eraiki behar da. Hor dago guretzako lehentasuna momentu honetan. Osa nahi dut, hartu behar diren eta egin behar dan urgentzia asko ibilbide horretan, e, arduradun politikoek hartzen ez dituzten erabaki horietan eragiteko mugimendu sozial eta jauzi bat emango duen eh, antolaketa eh, sozial berri bat behar da.